bigarrengo astira. Guke partizipatzea guztuzten bezala. Futboleko partidu kangoiz. Eta jende asko aia partizipatzen. Eskerrik asko gurekin egotea. Eta gero 5:30 segimos partidu, bale? Eskerrik asko. Eta etorri guztea, Jangelan, taller bat zuten. Eta daukebe izena, River. Bai. Eta jartzea, Kristelaz pixen plantilla bat. Eta gero, likidoa botatzen jozu, eta gaberdan masen zekatzen. Eta batzuk ilega hauetan ez dago, baina batzuk ilega jepearen izena jarri, goxe, eta oso murik egitea. Osa que, alba lima uste apuntau eta pasa ondo. Ze gauza hauek oso ondo pasatzea, anima aitezu honekin.